gustatzen zait. Ea Maitek zer dioen. Maite, Bai? zer iruditzen Adriani look moderno bat proposatzen badiogu? Bai, gustatzen zait. Eta dotorea proposatzen badiogu? Oso ondo. Begira, aukera ezberdinak emango dizkiogu. Eta berak erabaki dezala. Oso ondo. Oso ondo. Todos los amigos por aquí. Adrian, esan dizugu saio honetan zitarik ez dizugula bilatuko, baina bai saiatuko gehala zure estiloari punts bat ematen. Nahiko estilo neutroa dezu, beraz gure proposamenak oso estilo desberdinekoak izango dira ikusteko, nondik nora joan. Zeinekin sentitzen zean erosoen, edo zure nortasun aldetik ea zeinekin identifikatzen zaren, bale? Hiruretatik lehenengo begirada batetan, zein dezu gustokoen? Gustokoen, behar bada, lehenengo erropa, Hau, lehenengoa, baitu? Bai, nik ez dut inoiz elegante jantzi, beraz, igual lehen impresioa baliteke lehena izatea. Gustatu zait, ausarta. Benetan arreta deitu dit lehenengoa aukeratzea, lehenengoa izatea gustokoena, ze agian niretzako behintzat igual zailena izan ziteken, baina berari hori gustatu zaio, ez? Begira, bani hasiko nintzake hau asaltzen. Bai. Bai, Vale. Begira, proposamen honekin, helburua izan da gehien bat kolorea lantzea, begira ze kolore polita, zu beltzez goiti behatorri zara, hemen larrosa bat daukagu, eta baita ere, bermudekin eta sandaliekin gorputza pizkat erakustea. Ausartzen zara, egiten duzun zerbait da, kolorea erabiltzea, gorputza pizkat erakustea, hankak, eskotea. Ez. Vale. Barkatu nazazu, baina ez. Ni behitutara mat beltza, ala zuria, ez dut grisik, ez rosek, ez... Eta prakamotzaketa? Egia badinotxut. Benetan arreta deitu diana izan da nire onduan daun proposamena hau izatea gustokoena. Behintzat lehenengo begirada batetan. Bai. Eta hori gustatu zait. Bai, Bai. Look honekin lortu nahi duguna da modernitate puntu bat, batez ere jarrera aldaketa bat. Kasu honetan dugu mugurdi koloreko botoi lerro bikoitzeko jaka, liosko alkandora txuriarekin, hemen ere koloreekin jolastuko dugu, txino zuriak ere eta mokasin, antezko mokasin gorriak. Hau da gustokoena izan dezuna, baina batez ere horregatik emate izulako jarrera... Jarrera traje gorriar eta fraka zuria gustokoena. Zeren ematen dio beste joera bat, beste jarrera bat, beste jarrera laia, ez da? Tieso jartzen zean horietakoa, ez da? Eta emakumei uste dut horrelako jarrera behar bada, igual euskalo batek daki. Adriani antzemate zaio bestei gustatzeko behar hori, batez ere neskei dagokionez, ez? Hor pixkat galduta ikusten dut, baina jolasteko gogoarekin. Bai, nahi adibidez Marinela, Unaik badaki, nahi Marinel estiloa oso gustokoa dut, zuk ez hainbeste, ez da? Bai, nik uste Maiteri zuri baino gehiago gustatzen zaiola. Esan duzu agian dela arruntena. Bai, normalago, bai. Kalean ikusten den ropa, ez da? Helburua ere bazen pizkat erakustea erdibideko aukera bat, kasuala da. Honekin edonora ondo zoaz. Jertxea adibidez marraduna da, Marinel koloreetan, baina egiten du jolas bat, soka baliz bezala volumena dauka. Eta nautikoak orain arte oso klasiko izan dira, gero eta gazteago bezala ikusten ditugu, modernotxoago. Beraz, ni ere zurekin ados nago, erdikoa ere pizkat arruntena da, baina agian egunero ez zara joan behar kolorez. Probatzen egiten da guzti hori. Probatzen hasiko gara. Erropa guzti hauek ikusi ondoren, baliteke hemendik aurrera horrelako erropa jastea. Bai. Nik nire iritzia ja egina daukat, baina zurea jakin nahiko nuke. Erropa polita, baina arraro ikusten gaz, Arraroa zergatik. Dena izalako horrela, gaizten inoiz. Baina ondo. Nik hemen ikuste deten adibidez, dira galtzak, askoz estuagoak dira zuk daramazkizunak baino, hauei pitilloagoak dira, txinoak dira baita ere, oso garbi geratzen zaizkizu eta baita ere zuk hankaluzek eta fina dituzu eta honek estilizatu egiten zaitu.
garrantzitsua da, baita ere atzekaldea. Bai, bai. Neskentzat, Ipurdiari buruz ari zara. Hoxe, ipurdia, ez Oso duen ondo. esan nahi, baina bai, buelta emantzazu, mesedez, oso ondo. Bai, eta behitu, nik jarri ditzut beste aukera bat, izango litzakena pixkat Moderno ikutxu bat emate Ematen dio. dizu, eta hori zuk behar dezu, Adrian. Ba, behar bada arroza izatea. ezberdina ikusten zara, baina nik uste onerako, ez? Bai, Ez da bai. txarrerako. Ez, ondo, erropa polita gainera, Nik gauza bat esango dizut, Marinel estiloak ez du inoiz faiatzen. Vale. Maite, nik proposamen honekin ere oso ondo ikusten dut. Bai, oso pertsa ona dauke, beraz, uste probatuko duen guztia ondo geratuko zaio. Zer deritzozu, Adrian? Ba, arraro ikusten naz, Arraroa. Arraroa, Ez dut inoiz horrelako frakarik edo bermudarik eraman, ez da horrelako txanklik. Ba, Ez da ordua da, horrelako- Ja, bai, ordua da, bai. Baina, naiz eta arraro ikusi, Elegante, Bai, elegante bai, zaude, bai, bai, bai. noski. Baina sport, baina esport, bai. Polita, bai, arraroa niretzat, baina ondo. Bermudak gustatu zaizkit izugarri, oso ondo geratzen zaizkio, gorputz polita dauka, hanka luzeak. Gero kasu honetan, bermudak ere ikuste duzu nola belaunaren gainean geratzen Bai, zaizkizu. bai. Bueno, orain joeran dagoena da bermuda estuagoa eta belaunaren gainetik. Zu gainera hanka luzeak dauzkazu, ilearekin ere oso ondo, ez duzu depilatu bai. beharrik, Bai. eta oso ondo geratzen zaizkizu. Atzekaldea ez dugu ikusi oraindik, polita egite dizu, ipurdia igo egiten dizu. Kolore hauek zuri oso ondo dijo askizu, batez ere zure azal kolorearen gatik eta bizipoza behar dezulako janzteko orduan. Behintzat honekin, zure aurrean dagoen emakumea ikusiko duena da, aizu behitu, kolorea. Galtza motzak daramatza, hanka politiak dauzka, oaindikan ez ezu hitz egin, baina lehenengo begi kolpea ja, jak. Bermudak, sandaliak, polo koloretsuak, galtza txinoak, nautikoak, gezurra badirudi ere, Adrianek ez ditu sekula jantzi. Eta behin probatuta, gustatu eta jarrera ere aldatu egin du gure bilbotar lotxatiak. Hau da, gehien gustatu zaizuna, manikietan, Adrian. Bai, eta asko gustatzen zait, Bai? Bai. Mantentzen dezu, Mantentzen dut, bai. Gustatzen zait, pilo bat, Ez nahiz inoiz horrela janzti, baina... Arraroa ez zara Ez ikusten, nahiz ikusten arraroa, Gustatzen zait, Bai. Ondo. Azken garrasira zoaz. hori da. Bai, nabaritu dut, bai. Izpiluan ikusi dut beste Adrian bat, beste jarrera bategaz, orduan eta hori gustatu zait. Jaka horrela itxita ikusita formalagoa edo ikusiko zara, baina irekitzea ere baduzu, eta aske eramatea. Baina no, eraman dezakezu horrela, Hori da, eta horrela zaude ba pizkate kasualago. Eta Kasualagoa Maitek dio zaude. bezala, bai, kendu kendu diozu. ere dezakegu. Gustatzen zait pilo bat, Bai, agian ez da egunero kalera irtetzeko jantzi bat, baina bai zure egun berezietarako, hau izan daiteke Adrian baten itxura. 3 proposamenekin itxuroso ikusi dut Adrian, baina bat aukeratu beharko banu, esporta izango litzateke. Hemendik aurrera, beste Adrian bat ikusiko duzu. You sexy thing, you.